Luxusko partioa da, luxusko kategori baten, luxusko plantillekin eta luxusko armaiak. Eta oidana batuta, ikaragarriko partioa atelaiko. Gatozen pusenaka gaurko partioaren aurrekariak aztertzera, eta aurrekari horretan noski bederatzigarren jardunaldia izan zenari begiratu behar dugu, atzera begirakoa egin behar dugu, non beste behin Tolosak hortxe-hortxekoan izan zuen puntu aurratzea, baina ikusi. Biberos Erol Navaren kantxan 23 eta 22 galdu zuen, atzetik aurrera egin zueneko partiduan, sailkapenean oso lehiakide zuzena zuenaren kontra, ia puntu aurratzeko zorian egontzen, baina etzen alakorik gertatu. Aldiz, Amenabar Zarautzek 5 porrot jarraian jasan eta gero, nolabaiteko erreakzioa, Karabantxel Gobemeren aurka lortu zuen etxean bertan, 24 eta 20 irabazita zautzan. Gero gainontzerakoan ikusi hor dauden beste emaitzak, deigarria Barsaren lehen porrotori, Alcobendasen aurka 32 eta 31 galdu zuten Barcelona B lasakoek, aldiz eta honen bestean Zumosol Airs Palmak irabazi egin zuenez, haiek dira sailkapeneko liderrak. Beraz eta bereziki aintzat hartuta joaten bederatzigarren jardunaldi horretako emaitza horiek, gaurkoan bi talde desberdin Tolosa galtzetik eta gainera aurten bederatzi partidutik puntu bakar bat urratuta eta Amenabar Zarautz aurrez aurre izango dituguneko bolara desberdinetako bi talde izan litezke. Bat ikusita azkena Zarautzek nola erreakzionatu zuen etxean. Bai, ala da Zarautz azkeneko partidun ariz bat alden oso serio jolastu zuen, defentsan indarrakin eta nahi zuen 2 puntu eta ala lortu gaina, bere idiosinkrasiakin azkenen atea zituen 2 puntu eta ondo jolastuta gaina. Esan dagoaren ondorio, taularen goiko aldean Zumosol Airs Palma orain arteko bederatziak irabazita dago eta Barcelona Belasak azken jardunaldian jasandako porrot horrekin bigarren postura egin du atzera. Zamora ere oso fuerte dabil, gogoratu, Zamora Tolosa kopan kanporatu zuen taldea, Teukro, Covadonga dabiltza hor goialdeko postuetan eta gero nolabaiteko zona epelean esango dugu, Alcobendas, Cisne, Karabantxel BM eta hortik atzerakoan gatoz sailkapeneko nolabait ere behikaldeko postoi begira jartzera eta han dauzkagu gaurko bi protagonistak. Bordils 9. postuan, Ciudad Real 10. postuan, Torrelavega 11 eta hor 12. postuan, 3 garaipen berdinketa bat eta poste porrotekin Amenabar Zarautz. Denboraldi hasiera oso txukuna izan zuen Amenabarrek, gero txakalaldia, eta esan da bezala azkena lortutako garaipen horrekin nolabaiteko bintzat zuzperraldia zulo-zuloan ez egoteko. Kordoba da 6 punturekin 13. eta gero hortik berakoan krisia. Krisi horretan Biberos Erol Navara Tolosari irabazizion talde aurreko jardunaldian, 5 puntu dituzte, Gijonjo Bellanosek, hau ere Tolosaren hemendik 2 jardunaldi barruko aurkaria izango da, 3 puntu ditu eta Tolosak esan da bezala, berdinketa bakar batekin eta 8 porrotekin, -30ko golaberaxarekin, azken posturi dauka, baina zenbat aldiz esan dugun eta bereziki etxeko partiduetan, beti eskuan izan dituen puntu urratzeak galduta. Bai, ala da, beti hortxen ibili geha, beti gerra ematen partido guztitan eta azkeneko momentutan galdu, ez? Gauza positibo eta ateatzeko naban kontra jolastutako partiotatik, azpitik beti gora junginela, ez? Azkeneko segundun izan zen, haike garaipena lortu zuen, gauza positiboa da, azpitik gora goazela eta gaur ikusikoa beste partio polit bat, ikusiko zuen. Eta atariko hauek bidean amaitzeko, gaurko jardunaldia ubera ere goitik bera errepasatu dezagun, 10. jardunaldia gaur handi batean eta bihar partidu batekin burutu edo osatuko den jardunaldia izango dena. Rotuloetan ere orain txiko dugu, esan da bezala, 10. jardunaldia den hause. Goren mailako partidu bat azteko eta ben, 2. eta 3. postuan berenduta dauden, Barça eta Zamora, nor baino nor gehiago izango dira aurrez aurre. Zumosol liderrak berriz, Alcobendas hartuko du bere kantxan. Ordu hauetan, dagoeneko jokatzen ari diren partiduak dira. Aldi berean baita ere, eta sailkapen goikaldeko ez aparte, gaurko jardunaldi hause, hor ikusten ari gara datoren jardunaldia ere zein izango den, baina bezalakoan osatzeko Bordils Ciudad Real, Teukro Córdoba, Covadonga Gijonjo Bellanos, Karabantxel Cisne, Torrelavega Biberos Erol eta esan da bezala gaurko Usabal kiroldegian Laster jokatuko den partidu hause 10 minutu eskas barru Tolosa eta Amenabarren artekoa. Alde bietako taldeak ere aztertzera joko dugu segidan eta alde neurrian behintzat
entrenatzaile bien, alde bietako entrenatzaileen ere iritziak jasotzera. Aurrera, Joseba. Bai, hoxe, lehen esan dezun bezala, partio polita da, derbiak, Gipuzkoako eskubaloiko festa da, eta sobre todo Tolosantzako finala kolorea dauken partidu bada, ez? Zergatik ikusten dugu, ez? Azkenen klasifikazioan ikusten dugu nola Tolosa azkena di joan puntu bakarrakin, eta beharra dauke. Hemen ikusten nahi gana Amene Barrez Arautzen plantilla, honi begiradatxo eta kontutan auki beharra dugu hiru jokalari, sobreto bere golak asko sartzen dituetenak eta bere jokoa bere bizkarren gainen ematen dituenak Mikel Iraeta, irundarra, zentrala, joko azkarra eta bizia itenduna, beste toki batetik Mikel Martinez, hoi da estremo eskubie, oso ondo bukatze ditugu jokaldik eta kontraerasok eta Xabat lateral ezkerra potentzia eta beso politia daukena, azkenen lanzamen 9 metrotik lantzatzen da. Horre, Oian gaztea, Oian Valentzia ere bai, ezkerreko estremoan jokatzen duen gaztea, 18 urteko gaztea, eta hoi baita lupakin behiratu beharko dugu. Oso jokalari azkarra omen da, eta bizkorra. Eta bera, Aitor Alex Nogesekin da, eta Aitor, zurekin gaude. Alex Nogesekin nahi zuzen ere, partidu aurrekari hauetan Tolosa CF Eskubaloiako entrenatzailearekin, bestek beste, Zarauztarrak oso koiztiari bili dira, aldakeletara erretiratu diteneko unean. Alex Nogues, muy buenas tardes. 10ª jornada. Jornada tras jornada lo repetimos, pero quizá puede ser hoy el día, hay una ilusión especial. Sí, vamos, cada partido que se juega es el que siempre pensamos que hay que ganar todos. Y ahora es el que toca y encima es especial porque es un derbi, jugamos los dos guipuzcoanos de la categoría, con lo cual el aliciente aún es mayor. Mayor y además es un club al que bien conoces también muy bien su forma de jugar, sus jugadores, su entrenador inclusive. ¿Es eso un plus para ti y para el roster de Tolosa? Bueno, sí, en comparación con otros partidos, pues sí, son gente que conocemos, que les hemos visto jugar. Yo incluso he estado entrenando en Zarado, incluso he entrenado a Aitor. Entonces, pero bueno, eso te digo que ellos tienen la misma ventaja. Nos da ventaja igual sobre otros equipos, que en este caso nos conocemos más, pero bueno, ya veremos si eso es bueno o malo. Ahora que os vais a los vestuarios, y una última pregunta, ¿qué les vas a influir en los vestuarios? ¿Qué mensaje les vas a lanzar? No, ya toda la semana está ya trabajada, lo que había que hablar está hablado, y ahora ya simplemente, pues bueno, dar ánimos, que la gente esté concentrada y a pelear hasta el final, ya poco más ahí. Suerte, Alex, y trabajar. Mila esker. Alex Nogues, noski bere lanetara bidali dugu, esan da bezala, eta aurretiaz Zarauztarren entratzailea Josu Valentziak ere hortxe izan da, bertara ere joan, eta azkar batean bere aldageletan noski bere mutile ere behar diren aginduak emateko. Aurki eta armailei begira ere banago, txukun oso sarrera txukuna eta izan duen gaurko Usabal Kiroldegiko sarrera honekin, giroa aparta izango da gaur Usabal Kiroldegian. Bai, gauza batekin gelditzen naiz, Aitor. Gauza batekin gelditzen naiz Alex Nogues esandakotik, Bea esateula bai bi taldek esagutzen geha elkar, eta ona otxarra izan lehiken guztiz adoz, azkenen asko esagutzen geha, taldek urte askotan kategori diferentetan, baina bai jokalarik urte askotatik esagutzen die, eta bueno, txarreako eta bai honeako gauza bere garrantzia dauke, Eta bueno, bera Aitor. Gaurko jardunaldi bain jartzei dute. Errepasoan horitxe egiteko moduan gaudelako, aipatu dizugu bezala, gaurkoa berezia da, ez dago zalantzarek. Tolosa eta Amenabaren arteko derbi hau berezia, eta gainera zilarrezko orezko mailan, Tolosarentzat beste partidu bat ere historikoa dena, eta honen bestean lurraldeko lehia hori azumaratzen duena, baina beste partiduak ere zira gaur makalak, Barça Zamora bat gaur beroa izango da. Hoi polita, han ikusteko partio, Asobal itxurako partio bada hoi. Eta Zumosolek ere, lidertzare babestu nahiko du, eta orduan haiek ere badute beren erantzukizun hori hor. Bueno, ikustatzu, aldi beran baita ere, epaile bikoa, Álvaro García eta Juan María San Martín, Andaluziako eskolako epaileak eta eurek ere prest, gaur Euskal Herrira etorri. Eta arte pixka bat jartzeko, ez da? Gaur, gainera, gaur kolore berezia eukiko partioa baitare. Bai, anaikidetzea ona da, eta rolloa esan dezagun baitere oso nada, eta alde horretik behintzat
kantxa gainean ez du behar baino beroago izan liteken girorik esperoko. Kantxatik kanpo Zarautzko jendekin ez da zaie ondo ematea. Handagoen eskolarekin gainera. Jendea zoragarria da eta bai Tolosakoke bai, Osea, gaur gaina babarrun festa hemen Tolosan, da giro ona baino, oain oangoz hemen kantxa barrun ez daude lagunak, eta seguro ezpatak goran egongo hiela gaur. Zuen pantailetan ezkerra aldera, Jaun Andreok, Tolosa Eskubaloia YouTube kanalaren bidez izan 28 kanalean izan Erlo Telebistan, Zarauzko taldea dagoeneko kantxan sartuena, goiztiar serio konzentratuta aldaketara azkar erretiratu dira, berdin orentxere kantxoratzerekin dute, eta orain, etxeko zaleen animoarekin ikustazue, kolore urdinere kantxa gainera, Tolosa CF Eskubaloia, zilarrezko horrezko mailako taldea, kantxan bere burua aurkezten. Ederra, giro oso polite dago gaur. Armaia bete-beteta daude. Esan duzu gainera, gaur puntu berezia hori dauka Tolosak, gaur herriak berak ere, asteburua berezia dela, bat gehiago, festa giroan. Babarronaren festaren aitzakian, eskualdean hain kutxuna dugun produktuaren, perla beltzaren aitzakian, eta hartatik Zarauztarrentzat bakarrik ere, eta Gipuzkoako eskubalo izalentzat bereziki, gaurko hitzordua zita oso da polita, ze bidasoa daukagu bai Asobalen, baina bidasoaz bera, bi talde hori dauzkagu mailarekin nagusienean. Eta ze derbi polita ikusi behar den, gaina tensioa, antzematen da tensioa, hola derbi baten sentitzen dana, ez? Eta, impresionante ze aigean hemen bizitzen gaur, Pitin bate Tolosantzako presio pitin bat gehiot Zarautzekin konparauta, zatik azkenen lehen komentatu deuna, lehen aipatu deuna, Tolosa azkena dijoa puntu batekin, eta finaleko kolorea eukiditzaken partidu bat omen da, bestela Tolosa, Zarautz pitin baina puntutan gora jungo guan, eta urrutia. Hasi gara bera, norbanako aurkezpenetan, Zarauztarren aurkezpenak oraintxe bertan, azteko eta ben Gorka Berriri atezainarekin, Zarauztarra Dorsalarekin, Ander Atorrazagaztik bia du hori jotarrak, Mikel Martinezek 3, Josu Lertxundik 8, Oian Valentziagak 9, Txomin Bujantak 10, Julen de Carlos atezainak 12, 13 Mikel Iraetak, Inigo Etxaniz berriz eta 14 Dorsala duena, Xabat Olaizola 15 Dorsalarekin, Mikel Beristain 17, Josu Atorrazagasti 20 Dorsalarekin, Mikel Amilibia 21 Dorsalarekin, eta Eneko Goenaga 24 Dorsalarekin, Josu Valentziaga entrenatzailea eta bigarren entrenatzailea Aitor Urbitarte Txangurro. Lesio eta baja garrantzitsu bat badaukala talde honek, David Agirrezabalaga, urrian bertan Sorbaldatik ere bankuntza eginda, hor baldin bazabetza, eskubinak zauri ere David Agirrezabalaga osatu azkar. Pena badaulako jokalari batekin ez egotea, jokalari batek ez egotea azkantzen. Eta Tolosako ere zerkiarekin batera, Estanes Arzuaga Marizkala aurkeztura, gaur ez dago, Aitor Iturralde, Aitor Txozazpia falta zaigu, Gerrialdeko minek jota, Julen Garzia gonen bestean 8 du, Joritz Magi Goikoetxea 9, Mikel Zuloaga 10, Aitor Diaz de Serio 11, Inigo Arratibel, Mr. Arratibel 14, Hor Aizman, Urtzi Otegi 16, Asier Zubiriarentzat, Berrobiko Arroka 17, Turkish Airlines, Siker Ortiz, M8 gure kukua, Aitor Ibarguren, Peter Ibarguren, Parker 19arekin, Landoni Zubeldia 25 arentzat, Eneko Ziganda 27arekin, Dani Mendino eta 28arekin, Asilarrañaga 29arekin, Lander Casado 76arekin daukagu. Ala beraz, taldea aurkezuta, Mikel Amiano ere, 24arekin, orentxe ikusten nahi nizelako hortxeia denak lerrokatuta den horretan, bertan dokagula eta aipatu gabe utzi duela, beraz denak, ja aipatuta, haze bitalde puska. Bai, ze plantilla gazte gaina, ikusten nahi deuna, batez ere Zarautzena, plantilla erdi 18-19 urtekoa daukiate inguru hortan, eta... Partidu hasi aurretik Iker Ortizi, anotarrari, esan diot, jo Iker, plantilla gaztea, Zarauztarrena, eta hainbat gainera
selekzio estatalean ere arituak edo ari direnak eta berak esan du, bai, makina bat nirekin ere bai, eta horrek ekarri dit gogo eta zen demontre, Tolosan ere badaukagu gaia. Hombre, bai, eta ze plantilla polita daukeun, Gaur erakutsiko digue, ze kalidadea daun, da hemen, babarruna bezala, 2 puntuk, etxen. Besteak beste, juniorretan, Mikel Martínez, juveniletan, Oian Valentziaga, Xabat Olaizola, Mikel Amilioa bera, Eneko Goenaga. Balixe, maila estataleko selekzioetan aritzeko gaia eta doaia baduten Zarauzko talan ari diren mutilak dira. Bueno, gaur ere, puska bat haien magiatik ere edaten dugun. Bueno, puskanak gaia. Taldeak ere definitzera gatoz. Bada Tolosan Urtzi Otegi Aizman ateperako Inigo Arratibel hasieratik. Mikel Amiano ere bai. Hor aldaketa sumatzen ari naiz. 6arekin Estanis Arzuaga ere bai. Barruan Asi Larrañaga, barruan baita ere Asi Zubiria eta Lander Casado. Bueno, berezia bai. Kilo batzuk, bai, atea du kilok. Azkenen igual hasieratik veloziadea gorden haien, jakinda Zarauz taldea ez da talde bat bolaratan jolasten duna baizik eta partio guztie altrantran o martio pilon esaten dan bezala, bere martxa hartzen du eta 0 minututik 60 minuturaino hoxe, berdin jolasten du eta horren zea iteko xoabe tempoak eta markatzen, aber Tolosa gaidan horren kontra jolasten. Baloia jokoan jarri duen Amenabar Zarautz, Gorka Berridi, Ander Ratorra Sagasti, Mikel Martínez, Josu Lertxundi, Oian Valentziaga, Xabat Olaizola, eta Josu Atorra Sagastirekin aizu zen ere Zarautz, Amenabar, lehen baloi jabetzan, eta honen bestean eurentzat, lehen eraso jokaldi hori, Aizman, geldialdia, Xabat Olaizolaren, suspentsio eta jaurtik eta horri. Oso ona, hoi lehenengo jaurtik eta Xabatei gelditzea garrantzitsua da, bai taldeantzako, bai defentsatzako eta nola ez urtzintzako. Landerrei falta, hor defentsan protagonista bera, lehen ere jaurtitzen ikusi dugu eta horren berriz hor defentsa lanean Xabat Olaizola. Bian nahiak, panan nahiek, hoi defentsa puska daukeaten Zarautz, erdialde hortan eta bai Josu Otxokin biko postu hortan defentsa latza benetan, Haze bi traktore dauden nosartuta, Bueno, barrura, Lander Casado, utzi ami, barrura tororain Magic. Ai, hortxe, justuko, baina bai, baloia iakatzeko zorian izan da une bat ez Mikel Zuluaga, eskerrak zikera falta daukagun. Eta honen bestean Tolosak berean ere jarraituko duen. Bueno, lan politia, lehenengo jokaldi noain posiziotan ikusten egian Tolosai. Ez gea konformatzen lehenengo jokaldi baten baizik eta segitzen dugu, oso garrantzitsua da, ikasten nahi gea, xoabe behi da, hasiko gea, eta kontinuidadea eman jokoari. Eta lebitan segita utxeko bi defentsa oso garri. Lander Casado! Eraso, iratu diguta eraso bai. Azkeneko momentu ondo defenda. Eta erasoan azkar bizi bideratu du Valentziagak baloi hori gero ekarri dute urratsak kontra erasoa egiteko moduan dira Antxe Arratibel aurrean badago harentzat baloia. Onaini barrura! Bai, Mister Arratibel! Lengola bat eta huts Tolosa aurretik. Ez da gola izan? Ups, zer galdu dugun? Ez dakit. Bueno, honen bestean, huts eta huts, horrengoz bintzat markagailura ez da gol hori igo, marra zapalduta behar bada, hain zegoen barruan, ez da gehu, epailek zerra bidez duten, gubitza eta lautzi gatuzte, zustean. Defentsa gogorra, penalti eta kontuz 2 minutu bai. Bai, azkenen junintzaio asierrei. Bueno. Eta publikoa sartuta, Ja, lehen jokalditatik egin gainen jarri eta... Bea, zapaldu indu, bai, errepikapena polita, Eskerrik asko realizazioare, nabarmen zapaldu du Inigokor, egia da, bizkarrez zeukala atea eta honen bestean marra zaintzeko ere zailtasunak eta ara. Honen bestean Mikel Ira eta penalti hori jaurtitzeko Aizman aurrean. Piskat esagutze jok, Onken gainatu du, goxo txak. Eskumutur polita daukeo. Mikel Ira etari, gol hori. Bueno, 2 minutu terdi, kostatu da lehenengo gola sartzeko, Utxeta bat, Zarauztarrentzat beraz, gaur markagailua zabaltzeko hori. Bueno, Aitor Urbitarte bai oso ondo esagutze dut Tolosa eta beda, Boseta bateko, Bai, da mista bat, bai, Aitor Urbitarte txangurro, beda.
Baina ez da txarra gutzako, kontuz, Hor, barruan zegoen, eta honek bestean ezin berresuratu baloi hori, ezin heldu aldi bera maiteren Mikel Zuluagak. Bueno, Joritz nahi dute eliminatu, nahi dute, ez, nola baitere magia gabe utzi. Beda. Eta horregatik aurreran jarri, haren gain-gainean oian Valentziaga, defentsa. Aitor bitarte bere txisteratik beste 3. minutun bi aldaketa inditu hola pin-pan puninez, abrakadabra eta beda. Hor beritze joan, ez dut elkarron dulertu. Hor falta pitatu, Ez dakit. Xabat, Olaizolak. Bai, hori zergatik falta, auskalo beha jakingo. Eta Mikel Martinezek, Mikel Igalian antzegoen zai, ez dute jokaldea ondulotu, baina falta horrek beloia, euren esku utzi du, oraindik ere. Atorra Sagasti, baloia jokatuz, Etxanizekin Atorra, Atorra berriz. Baloia mugitzen. Bai, bi pivotekin Gora joan, garbi zeukan, baina kanpora joan zaio baloi hori. Ondo itxillo atea, urtzik. Etxanizi, bai. Bida, Aitor urbitarte txisteratik atea duen bi jokalari guain, superioridad jolasteko bi pivotekin, da azkenen guain lortu du, desoreka bate lortzea. Eta veterani puntu hemen dago, Josu Lertxundi, kantxan. Veterano. Bai, hor esperientzia dago, zea. Bai. Veterano, ona bezain veteranoa. Amen abartzarauzko jokalaria. 8 jauna. 8. Bai, horixe. Defentsa oso ondo aritza. Beida, Lander, onda, falta eta... txartela. Bai. Lehen pana txikiari eta guain pana handiari beste txartel horie. Eta aukitik, Joriz Goikotxea, sartu da orain eraso arduretara. Beretzat baloia. Apa Joriz, ondo pikatu duen Zulu. Eta penaltie. Penaltie eta kontuz, 2 minutu. Bai. Ondo. Bai, noski, ez intentzio txarrez, baina noski horre erabatek gainituta zegoenan eginiko defentsa hori, Ander Atorra Sagastik, ikustazio beste behin. Barrura sartu, ekin egin dio. Irabazita da honen, besoai utxita. Bueno, ala ere, zaztela hona eman du Gorka Berridik, Gorka Berridi eta aurretik Joriz Goikotxea Magik. Zutoina jota kanpora, huts egin beharrez direnak, baina gertatzen direnaz. Ez gara putzo honditan sartuko, baina lastima izan da bada, lehen penalti hori alde Tolosak. Bain erantzuna, Alesen erantzuna, bida, Aitorre indun jokalari bezala, bain ira eta arrati bele mista defentsa bat iten nahi. Eta Aitorrek erantzuteio beste 7. jokalarikin. Kasu honetan 6. Ze ona, ze polita. Taula gainean jokatzen ariko lira bezala bi xake jokalari. Urratxak, ze ondo. Eta guazen, ate utxik dago mutilek, jaurti behar zeben. Eta penaltie da. Ez dute ba eman. Ez? Ai, lastima. Gertu, onda penaltie horma. Atera jaurti beste baino ez eta gabestira jabetu. Tolosako jokalariak barurena. Xabatek. Bere lehengo gola arratsaldean Xabat Olaizola, Espainiako junior taldean eraitutakoa, launazioetan ere ibilitakoa, laugarren egin zuten gaineran. Ondo jolastu du, suerte pikin batekin horre Tolosa ezin izan du, suerte txar batekin, pikin txar batekin ezin izan du gola sartu eta transizioa ezin hobetu induzia dutzek, ondo bilatu du alde batetik bestea eta bida. Irakurketa ona egin dute. 5 minutu pasa dira, utxeta bi markagailu estuarekin, gole zurri. Baina kantxa gainean aldaketa asko eta gauza oso interesgarriak ari gara ikusten. Lander Casado hor saetu da barruraino sartzen, baina geratu dute, horrez jarra. Gol gutxiko partidu izango hau. Itxura du. Nola hasi den ikusita bintzat bai. Lander Casado, Joritz, txerikitu akaso edukiz ezake, baina nago izan du jokoan eta mugimenduan jarraitu, baloiak. Bateo pikin bate besoak. Rolling, jarraitu dezala barruraino. Lander Casado, rekursoa. Erakutsiz. Ondo, lata iriki dugu, hau garrantzitsua da, 6 minutu terdi gola, lehenengo gola sartzeko. Ez dakit, igual azkenen besoa pikin bat konfituta dauke, bai, eta bera. Baina, ados. Eta, bueno, honekin ja... Erantzukizunaren zama bai baduka taldeak, bat ere ikusita ze balantze dagoen, berdinketa bakar bat eta gainontzerako guztiak porrotak izan direla? Bai, jendea dago, ez dizut esan behar, buru makurro, baino bai, jendea dago... Buru belarri, hau aurrera eman behar dela, azkenen bide bakarra dago aurrera bidatzea. Eta pres daude eta hau aurrera emateko. Osea, jendea dago lanean eta oso gogor hau egiteko. Ikusentzulei gaineratu gaur eta emankizune bukaeran badaukagula albiste oso on bat Tolosarrentzat emateko.
Ez kara orain sartuko saltza horretan partidua, baina albiste oso bat emango dugu, gero partidua amaitzen denean, beraz. Horixe, izue, hemen serie honenetan egiten den bezala, zaudete amaieraraino, antxe edukiko duzu egin da eta. Beraz, ikusi dugu guain, pikin bat, ikuslei argitzeko pikin bat. Bi epaire daude, eta kantxakoa eta bai fondoka ditzeie, eta bueno, beti agintzen du fondokoa. Fondokoa agindu, pitatu du erasoko kolpea eta bea agintzen du. Orduan, naizta beste gauza bat ikusio pitatu, beti fondokoa agintzen. Normalen, Bai. Orain sei eta utxeko defentsan Zarautz, defentsa ondo irmotuta eta lotuta estututa daukana, horrengo zentzat hori ere erakusten ari dira. Bai, bere defentsa da. Azkenen Zarautz beti jolastu izan du horrela. Beti defentsa 6-0 eta bueno, eta gaina generazionekin pana nahiek oso ondo egiten duen defentsa bada. Eta bera Lander! Zatera du hor! Gerri golpeko gola ikeragarria, Lander Casado metralleta! Bera, eraso ze ondo. Bai, partidu behartuta sartuta. gainera. Bai, partidu sartzen Eta egia. bagoaz Inigo Arratibel erorita, baina nahi barrura zena zapaltzen esan du, eta honen bestean hortxe-hortxekoan geratu da. 8 minutun baino partidun sartzen nahi gea, Bai. Azkenen 6 metroko fallo batzuk, Azkenen 8 minututan uste hirugarren falloa, bi kontratake, bi hirugarrena kale inditeu, eta hoi espero deu, ez ordaintzea partidu bukaran. Erasoan Zarauztarrak Ze ondo, baloi bereskuratua. Ez dakibanik, eroizaio baloioi Anderri. Estanisek, hortxe, Bueno, igual lagundu joan Estanisek pixkate, baloia sartzeko. Ze ondo Mikel, defentsan lanean. Bea, pasibo, 6 pase Abixu baina daude. Bika baina izman urtzi eta ondo baita ere Inigor. Sikira baloia lapurtzen eta ez dio lateralean baloia lotzeko aukerarik utzi Oian Valentziagari. Ikusten zuen, ze ondo jokatu duten pibotera, Bai. Gero ordea hortzegoen eta hori ere zerbetetarako dago. Kalia handiko jokaleri. Urtzi. Bai Iraeta eta bai Anderrek. Hor 6 metroko marra hortan Ander. Jaun eta jabe izatea. Pantaka mutila gaina, Eta berriz urratxak. Galera gatoz. Ze baloi atera duen, baina Zutoinak alderatu duena. Mikel Martinezen jokaldi eta jaurtiko eta polito horretan. Bagatoz kontrerasoan, balaztari ban bartzaio. Bai, antza bai, op. Bai, barruan. Bai, barruan zebilelako Lander Casado. Kexu ageri da, horrez jarra, baina ala adirazi diote epailek eta ameto egin baino ez dago. Detalle bat, aulkitxotik, Tolosarren aulkitxotik orentxe zutituta Aitortxo nola ikusi dugu, esan dugu Aitortxo. Zaio baloia, eta gurea, bea Lander. Orain bai, Lander, Casado, urratxak eta guzti markatzeko modu. Gorkak. Ze kendu dion, eta hau grabatuta dago. Gorka berridik, haze baloi gelditu den hor. Gero segirakoa, gola. Beda Gorka. Xabat Olaizolak. Eraba galduta zeon da. Buf. Bai, pikin bat Lander itxin da. Bea Inigo. Eta Gorka berrize. Kontuz Gorkakin, Gorka egune baldin bauke. Gorka berridik. Gorka egune baldin bauke. Ez da notizio ona. Eta barrura. Erne une honekin. Bai, pixkat astoratu inda partidu, Lau eta bikoa. Oraintxe jarri du Atorra Sagaztik. Ikustazue dena aukeran eskura zuen. Kontraeso horretan Landerrek utxegin ote duen eta Gorka berridik asmatu ote duen ni nago atezainak irazitu dela partida. Bai, gaina veterania erakutsi du, horri bea bazekin galduta zeola eta itxin dio, eta azkenen eman dion tokin bea Landerrek sartu da, eta azkenen dana galduta zeonen Gorka bere aldea eraman du. Gure zorritxarrez, laugarren kontra erasoa. Bai, dudik ez da. Kabo lamar. Bueno, hor, pikatuz, Asier Larrañaga eta Mikel Zulogaren arteko jokaldi saiak ere ikusi dugu, ez da gertatu. Morro biziz Arratibelek, epailek zer ez dute, berriz, eta orain ere uste Zulogaren. Eraso falta. Kontraerasoan. Marra. Ez dute eman, Bai, Xabat ondo bukatu du, baina nik uste ja marra... Eta bost partidu erotu egin da. Bai, igual Alesek ez zeo zein marko... Beda, lurretik ja sartuta... Bueno, hoi... Arbitroa interpretazioa utziko jo, baina... Dekoldieren azkarrean akaso, gu suerte daukeu bain errepikapena ikusita gero... Bi eta bost kezkagarri bat oraintxe bertantu urdinentzat, baina nago hasi baino ez da egin. 11 minutu.
neurketa hasi gunetik 10. jardunaldia da gogoratu zilarrezko orezko mailan. Tolosa CF eta Amenabar Zarautz aurrez aurre. Tolosa erasoan. Eta Tolosa gauza ona dauke. Markaiun kontra badakila jolasten. Zaska, Espa. Eta Zarautz gauza txarra dauke Tolosantzako markagailu alde baita badaki jolasten. Bereziki barlako motulekin, ezta? Josu Lertxundi, veterania, baloia mugitu zorain Mikel Martinez. Mikel Martinez alboan dago, barka hori da. Mikel Iraeta, baloiarekin, Lertxundirekin batera. Egalera, pausatu egin dute oraingo eraso hau. Zarauztarrek ikusita aldea badaukatela eta txeko izan duzuna. Segunduek egin zatela aurre eta geuk lasai jokatu. Beda. Iraeta, pikatu, baloia Mikelekin. Azte borroka horre. Bai. Ander Atorra Sagaztik. Dena dauka mutilonek. Oriotarra eta aurrera begira. Bazeraitik ez, aspirazioak izateko. Bueno, gure defentsa hor dago, bere aspirazio guztik bertan bera usteko eta saiatu bai bentsat. Erasoan eta ritmo aldatu du. Urtzi langa hor dago. Arpegia minatuta, baina berriz ere zuzpertuta Ander Atorra Sagasti. Goratu dezagun, Mikel Iraeta oso garrantzitsua da talde hontako, 50 gol damazki 10 partidotan, eta media polita dauke partidu guztietan 10 gol urratxa berriz. Bai, nabarmen gainera. Bai, urratxa berriz. Une batez eta jokalen aurrean, hor Lander Casador defentsa. Landerrek, bai, emango jo, baino Anderre oso azkarra, oso abila izan da, berari, Landerri eusten, bai. Errepikapena, nola Anderre bai eltzei hon da, bien arten. Jaba, eta horala. Bueno, baino honek baita ere Zarautz aldea, Amenabarren aldea juten da, eta ez da gure pelikula hau ez da guretzako. Alesek agian igual pikin bate zoze aldatu beharko. 2 eta 5 dagoen pelikula, hain zuzen. Eta baloia Zarautz eta superioridad. Ertzundi, nolea mugitu zor dago Mikel Iraeta, aginte bakila hartuta Mikel Iraeta, Lertxundi, ze ondo egin duen keinua eta barrura sartu da. Bakoitzari berea, 31 urte eta honek kasta dauka. Alesek gelditu behar izan da. Tokatzen zen. 2 eta 6koarekin. Pitin bat burumakur ikusten da taldea, baina hau besteik ez da hasi, bueno, 13. minutu, 10. minutuen jasartzeko. Lehen zati horrendik erdian gabetza, partidua dago. Irakurketak ere hainbat egin litezke eta erreakzioak ere hainbat lekutatik ebideratu. Hemen zea dao, mamie dao eta atea beharra dao. Atea beharra dao mamie hori. Aber, Alesek gaidan gaurko mamie guztia ateatzen bere jokalariei eta... Itzalba dauka txarra Tolosak aurten. Gogoratu, etxeko partiduetan, lehen partidua eta esteneko izan zena, Barçaren kontra 4 goleko errentaz galduzen, 27 eta 30. 4 gol baino ez esan genezake, eta Barcelonari gainera tajuz aurre eginda. Gero torri zen Bordils eta orain arteko denboraldiko puntu bakarra, baina kasik esan genezake ies egin zuen 2 puntu. Beste puntu bat egin. Azkeneko momentuan Bordilsek berdintzelako partidura 22. Gero etorri zen Covadonga, 27 eta 28. Neurketa guztian Tolosa aurretik joan, 3-4 goleko errentak tartean izan da eta azken segunduetan Covadongak hor bai esintziela beste 2 puntu. Min egitzen partiduak. Segidan etorri zen Tolosara Torrelavega, eta ark ere gol bakarreko errentaz eta azken minutuan, azken segunduan lortako golarekin 26 eta 27 irabazitzen. Itzal hori dauka Tolosak etxean, min hori. Eta naban kontra etxez kanpo baita, galdutako puntu erdikin beste kolore bat, beste itxura bat eukiko zuen. Atere kontuak, beste iruzpalo puntu gehiago eta... Baizik eta hoxe, taldeen ez, bai. Eta hori dauke, bera, guain berriz mista batekin nahi die, joritzen gainen, garo, inferioria de jolasteko. Abaloia jokoan, zigan de atera da orainea, enekoren latigoa pixat ikusten dugu nor solte, larra pikatu ondo zegoen baloi hori horra galean dauka aukeran Inigo, ez du asmatu. Kontuz honekin, berridi atezaino. Berridi egune baldin badauke. Kontuz. Aldaketa, motel, liga. Motel, eta hori irakurri eta ez du aukera desaprobetxatu Mikel Iraetak. Arentzat, bigarren gola. Motel, pixka desoreka sortzen nahi da, konfiantza, ez dakiz zer falta da, baina ja bostegatik eta ez da itxura honaik. Aber, buelta, mate jo noni. Aber, armaiak
piztu iteien. Ondo Eneko. Zostra! Hauxe behar dugu, Eneko Ziganda! Desataskadore lanetan aberra ateatzean, da pikin bat, zulontatik ateatze igun, Irurako makinaren ikusi, jauzia eta jaurtik eta rapatun. Behar. Eneko Ziganda. Gelditu zine, asmatu indio bete-beten berridik, baina ez sentzaio gelditu Enekoi. Baina berri entxupatuta dago, ez dago zalantzarik. Eta barrura torberizarekin eginda, bai, eta orain bai, eman dute. Eman dute. Haidie oso ondo, epaiek, beintza sentzu honetan, iraetai urrats guztik, inditun guztiak, bat ustete iesintzaiela, baina urratxan bai. Pon, eta bago ez da gaina zapaldu ere bai, bat dena. Nabarmena, bueno, Aitor. Ara, aldaketan, begira, badokagu berritasuna, barrura, Aitor Díaz de Serio Hipsterman. Mr. Hipster. Ia ba. Aitorren efikazia eraginkortasun hori ere orain txeskartuko dugu. Haren bila doaz, hortxe Aitor, Díaz de Serio, barrura dato, pikatu, ondo utzi baloi hori, lotite, eta penalti, Zergatiet lotite hitzei egun, oain nabarmena gelditua. Beda, nundiken hartu duen da nola. Doktore. Bueno, lehenengoa kale, bigarrena ber Aitorrek, Aitor Díaz de Serio nintzat, lehenengo Joritze goikotxeak erratu du, eta orain nahi izan dute, erantzukizuna, esan da bezala, Aitor Díaz de Serio, kantxeratu berri den honetan, ustea Aitor Díaz de Serio, eta gorka berri di, atezaina beraz, aurrez aurre, nor baino nor gehiago, Aitor Díaz de Serio, ea horren eta power, atera behar dugu. Bai! Ikutu du, atezainak baina barrura, eta eten dugu odol ustea. Bai. Ja bi gol hauekin. Berdin baliau, Hombre. Venga, mutilak, bi defentsa hola. Bi eta utxiko partzialtxoa, arnaz pixka bat hartzeko, 5 kontran izan eta gero. Bigarren defentsa segidan ona egiten deun, da beste atake polita eta produktibo egiten deun. Txondi, ira eta baloia mugitzen, amena bat zarautz, baina defentsan tinko orain bai, sendo, urdinak! Tolosa CF, esku baloia. Dotore berriz ere. Mertxundi, ira eta... Ondo utzi, oso ondo utzi. Baloia atera duen ala ere, Xabat Orlaizorak. Ez, guain bai usteet konfunditu indala, ez. Eta atezainak kanpora protesta egiteagatik, zorrotzegi. Zehoz esango zion urtzik, baino eske ez da izan. Gu toki paregabea daukeu hemendiken eta behintzat... Eta Alex Noguez entrantzailea bera ere beste epailearekin aserre, justifikazio eskatuz nola litekeen. Une garrantzitsua gaina Tolosantzako. Azet desorik asortzen duzun horrelako uni batean. Pena ondo aizien eta, bain ikusiko da errepikapena aldeun da... Karo, eta orain, Salantzatik ateago. Aitor Ibarguren badator, bostekin gaude bestelakoan. Atezainak gehi bost. Ez da zapaltzen. Ez da zapaltzen, bera. Bueno, bauxe, partidu egoeran. Bueno, venga. Beste nabardura bat gehiago, 47koarekin lehen espulsioa partiduan. Atezainarena, ez bigarrena. Zezarautze gero izan du beste espulsio bat. Aldapagora, venga, horren kontra de jolastu behar dugu. Eta aldenik alde, orain jokaldia zabalduta, eta gero, zentralarekin, pivotarekin ondo jokatuta. Ondo, eta ez du barkatu Ander Atorosagaztik. Errez aurkitzen nahi dute, Anderri. Bigarren gola. Eta Aitor Ibargurentzat, orain txea baita erantzunkizun hori. Barruan egonik. Eta orain, Alex Noguez ekala hoetxita. Aitor Ibarguren bera aukira eta erazu jokorako. Esigarren jokalari bat atea du. Mutilor gehiago. Joritz goikotxea ordea hor anulatuta dago. Gainean daukalako Valentziaga. Horra, Torrasagaztik alea. Aitor Díaz de Serio hori eginiko faltagatik. Asierren lehenengo esklusioa Tolosanan iguala. Azkenen pikin bate Aitorrek burua jeitxiz, eta Torrasagazti ezin eurtu eta kalea. Gero Kirolegez, min eman dio, baina haupada txopare bat eman, eta Kirolegez aukitxora erretiratu da. Torrasagazti. Bueno, apare gaude honen bestean baldintza berdintasunean, eta Alex Noguezek apustuan bere horretan jarraitzen du. Erasoko 6 jokalariekin. Gai gehan, bai. Lagun bat gutxiago izanik ere. Joritz, baloia mugituz. Joritz, sartu partiduan. Bator, larrak, Joritzi berriz. Joritzen bila dabiltza, Joritzek erabaki behar du. Gora gantzaio. Oso ondo mugimendua, baina... Aurrin lertxundik bai oztopatu du, haren barnekaldi hori. Hor da, Joritz gehi kotxea. Garrantzitsua gola, Bai.
Asi Larrañaga, Joritzek hortxe ondo ikusi du Kukuba. Ez da usartu Iker. Ez? Esan behar dugu, Iker aste honetan istripu txiki bat eukidula kotxeen, da, bueno, pikin bat errenka ibili da aste honetan entrenamendutan, baina, bueno, ikusten dugu osatuta daula, eta, bueno, a ber, euneko ematen duen. Alopa Diogo, espairik gabe. Bueno, kalea indeu, katxiz. 20 minutura bagoa zenean. Beha urratxak. Ira eta hortxe duka, bere jokoa, aldoratik keinu eta aurkaria engainatzeko saiakera horretan, urratxak ez ditu urruti izaten, beti hortxe, limitean. Bai, eta horre petrolatea du Josuk, Irua ez ondo. Bai, bazen. Bai. Opa, lertxondi bazet horren, eta, bai, petroleoa, alegia penaltiera eta berak hartu erantzunkizuna. Eta hor, Aitor Ibarguren entzat, Parker, goazen! Ai, hortxe kontzen, barrura sartu dio. Iretak, ez du barkatu. Tonto, hirugarren gola. Mikel Iretak. Orain arteko bere ia partiduko 5 goleko batatzbestekora arrimatuz. A ber, pikin bat esnatzen gehan, venga, Niko. Orain bai, barrura, hau ez du Ikerrek nola barkatuko. Iker, Ortiz, Turkish Airlines, lehenengo gola. Ez gaude barkatzeko ja, beida, lehenengo amarreko laul kontrarasoik, faiatutako kontrarasoik beida nun dauden, markagaiun, Bai, etorri antzeman egiten da, zea. Bai, zarautzez du barkatzen. Behin eta berriz esaten du partidutan, azkenen bai hontan zure kalek, zure akatsak bestek ez du barkatzen, eta bueno, gauza garrantzitsua da akatsak ez sortzea, ez eitea. Ordaindu egiten dire edo ordaintzeko nintzat arriskua jartzen duzu. Bai. Ola izola, barura dator, ze sartu du. Ze besoa dakin, Partiduko gizona oraingoz, Bai, aurkezpenen esan dugu, Xabaten besoa arautzentzako gauza garrantzitsua dara, Asier. Bai, ondo bilatu du, barruraino ondo sartu da, baina frenu ere jarrarazi dio Josua Torrasagastik. Bueno, gol lau Tolosai etzaio konbeni. Bai, ordea, zarautzei. 5 eta 10, 5 goleko errenta, ez teila, gehiagora joan. Mendi, urratxak etzitzen urruti, baina ondo egin du mugimendua, bai, dena bat. Ez bat eta ez beste azkenean. Rekulatu egin behar, eta bueno, sikira horretarako balaztari eman dio, eskufrenuari Zarautz Amenabarrek. 9 minutu falta dira lehen zati hau agortzeko. Oso ondo gelditu da. Nola bitere, iparra aurkitu ezin da bil gaur Tolosa CF eskubaloia. Zertara edo nola jokatu asmatu ezin da bezala. Pikin bat, uste ditut, urduri, pasiboa. Oain urratxak, bai. Eta barri. Ze atera duen. Baloi horrekin eta jokaldi horretan. Eneko Goenaga. Aitor, eta barru 7 metro. Beste behin gorka berritik eskueretak, hortxe. Beda, urratxak berriz, Oso ondo markatze ditu, Iraetak, Baino bai. Mugan. Bai, finta hortan, punto 0 ez du garbitzen erabat, eta azkenen Aitor Díaz de Serio. Kinu bat. Eta bigarrenen barrura. Bai, jauna. Bueno, Alex, pikin bate taldea aldatu indu, konturatzen baldin bagea, ikusten baldin badeu taldea aldatu du. Velozia de puntxu bat, behar deu, azkenen golak sartu behar ditugu. Ikusita nola dago markagailua eta veloziadea behar du Tolosa eskubaloia. 6 eta 11 ari da Tolosa galtzen Zarautz Amenabarren aurka Gipuzkoaren arteko derbian. Orezko zilarrezko mailara Tolosa igozten ezkeroztik, hainbeste itxaron dugun derbi honetan. 10. jardunaldia da. Eta oraingoz, dena samar bada, kostaldeko brisa nagusi. Bai, beda, Aitorrek baita aldaketak inditu, bai eneko pivote lanetan eta bai Amilibia atea dan ebain lateral ezker hortan, bize gaztetasun. Ertxundi, kanpora joan zaio. Agian igual da momentu, Larra Jorit, bai, Larra. Gukau, beda, Dani. Joritz, Larra berriz ere, armatzen, bai, zer bada, horrela geldotu izanerako. Bai, buena, zerbait hor.
Pivote lanako izatei. Ze ondo hasi, bukatzeko, Joritz, ondo, barrura. eta 6 metro eta 2 minutu. Bai, Oi, Amilibia hortzen ibili da. mugan, ura ere. Bai. Joritz goikotxe jaso du, barruraino osatu da, ikustagun beste behin. Beda, Hor, Amilibia nori biltzen, bai, markatu, atzetik, urratxak, lepoa. bai, Hortzen. egurtzia. Mikelek, Amilibiak. Bai, 2 minutu kaleratu ezkeo, ez dut uste. Aitor Diaz en serio, eta ikusi gatezen aldaketa de Carlosekin, ez da balioko izan, Aitor, hipster Diaz de serio. Atesan aparra. Horretarrentzat, bai. Eharra, atezaina bai. Ama bidangotzeko eta bera Irunseme ingurua, anaitasunako eskolakoa. Bere laguarren deboraldi amena barren. Ara, ba, orain, mistan, Aitor Diaz de serio aurreratuta. Urratxak, Bidetaren bila. Hor, kagunaztuta. Tolosa, Berriz ere, Larra eta biak aurreratuta. bai, Aitorrek Zazpi eta Maikakoan. kontrolatu nahien, Aitorrek, partidue. Bueno, ba, egon gara, esan ezagun krisia handi batean. 5 eta 6 goleko kontrako errenta ere izateraino. 5-11. Izan da kontrako alde nagusia, orain 7 eta 11 dagoena. Eta, bueno, horretxe anekdota gisa besterik ez bali madera armainetan txisto betzuten genituen eta zer eta denak markagailori begira, ba segunduak nahiz eta utxartean egon aurrera egiten ari zirelako. Ez du gelditu bat. Guaine, konpontuko gue. Bueno, utxartea zarautek eskatu duena, baina Alex Noguesek ere zertarako baleatu behar du hau, utxarte hau. Bai, a ber, guain azkeneko minututan ikusten nahi deuna. Erasoa pikin bat asentatu, bai, guain zarautzen indako aldaketakin horrei baliatuz eta gaztetaz nola atea duen jokalari gazte hori baliatuz Tolosan, alde positibo atea hoi ez, gaztetasun, behaien gaztetasun nahi, azkenen nobatadako bilatzeaz eta horrei, a ber, pikin bat mozten deun, markagailu pusketa. Eta Tolosan erantzukizuna nork hartuko falta da? Ez dakit, saiatzen nahi de, egia dake besoa pikin bate, ez dakit, moztuta bezala daukeu, urduritasuna, larrialditako partiu bat omen dala, o ez dakit, alarmak nola dauden, ez dakit zer dauken, baino... Baina, presio hoi... Hemen txedauzkat potxikoan gore eta hutsak. Bildu, eskuan zabaldu eta rotu. Eta listo, zabaldu da magia kantxara. Ireta, Zarautz Amenabar erasoan, 5 areagotzeko aukera dute, markagailuko beren errenta 7 eta 11 alde dute, markagailu hori eta erosoari dira dena esango baldin bada. Erasoa. Ua, Joritz! Bera, Alexek... Goikotxeak behartu du, korriko datoz, bai ez, Alexen... Defentsa aldatu indu, Zigilu izan du horrek. Bai, lau bi defentsa hori aldatu indu. Barra Joritz! Eta penalti, berriz eta kalea, bai, Amilibia, begarrena. Eta Amilibia izan da, uste baietz, heldu diola, ez estremoa. Erantzunkizunaren aldarria egin duen, magia hutxori ezabaldu ditugu, eta uste dut esate baterako Joritzek harrapatu duela zerbait. Txomin kalea, baina netzako Amilibiana izan dela, Bueno, a ber, venga, a ber... Beriz ere superiore hori ez, azken baten... Superiore da, penalti hau sartuta, bai. Irura jarri, bueno, eta 2 minutu on horiek aprobetxatu. Panazpijo korrekin. Bai, etorri zaio, Anderre, ze kontatu dion geltuko diogu gero atorre sagazteri. Ara, zerbait bali izan dio, utxe egin du. Aitor Diaz ez seriok. Orain, Gorka berri diren aurkako... Berri zeatea, Gorka. Nor, baina nor gehiagoko hortan. Oengo protagonista ez dauket bate dudaik zen izan den, partiun. Gorka berri di. Baloia, jokatzen Zarautz, Mikel Amilibian, 21 dorsalarekin, lertxundi. Inigo etxan izatea da. Ira eta, bai. Eta gainera zaidago, kargatuta duka hor besoa. Ira eta pibotaren bila ondo lapurtu bagoaz bikain, Aitor Diaz ez erio dena zeuretzat Aitor Barrura. Baina nola apuratu behar den, mutilonen Gorka berri diren aurrean, Eske ala izan behar du, olako atezain baten aurrean, apuratzezu, neurtu behar dezu oso ondo. Gorka berri din kalidadea berri zeitsi dio, eta azkenen bida zego lazo, sartu dut, nundik gaine. Aitor Diaz ez erio, 3 golekin jada. Mister Hipster. 8 eta 11, hau da, eskatzen ari ginen hori. Velozia de puntu hoi, defentsan lanetan laguntzak eta indar pixkate erakutsiz, eta, bueno... 3 eta utxiko partziala alde, Tolosak. Markatu, oso ondo markatu ditu urratxak, hor! Oian Valentziagak, baina ja
Ondo irakurita zeukan Urtzik, eta barrura ator Aitor. Ta barrura, bai. Gordea bondo, ikusi behin eta berriro, eman pausari botatzera, eta ikusi, gozatu. Aitor, Diaz Ezerion roska horrekin. Bai, kantxa. Lau golekin. Astilla batzuk ata izkio kantxai. Eta altxagindu gainera armaileko jendea, Bai, altxatzeu, lehenengo, behin eta berriz, Urtzin geldiketa izan da. Ikusi beste behin hau gozatzekoa da Aitor Diaz Ezerioren egaldia eta rest nola utzi duen hor barrura sartzeko magia eginez. Ondo, bigarren defentsa segidan, ondo. Lau eta utzeko partziala, Joseba. Ondo. A ber, bukatzen da nola, positiboki. Lehenengo zatie. Zarauz Lertxundi blokeo momentua Zarauztarrentzat. Mikel, egurra jaso du horre. Batean eta bestean, eta azkenean falta eman behar izan dute. Emango ezpa. Mikel Martinezi. Zarauz gauza hona dauke. Beda ze pazientzikin mugitu indue baloia. Beda, ez du galtzen baloia, akatsak ez die sortzen, ez du galtzen baloia ala eta nola, eta oso nabarmenaz bada ez du galtzen baloia. Eta ira eta joko jungoa, bai, faltak eitea, azkenen bere tempoa, bere neurrie, galdu indue, azkeneko minututan bere ritmoa galdu indue, eta hoi bilatuko guain, faltakin eta olako lanekin. Eskubole jokalaria da ira eta. Bai. Rekorri da hondikoa, bai. Bea, guain, eneko barrutik da, lehen ez due ikusit, hau bai ikusten due. Hau bai, bueno, hankan eman dio, bai, nabarmena izan da, baino, bueno, Josure... Eta jaun Andreok, 2 minutu baino ezkigu falta lehen zatio amaitzeko, 9 eta 11 dago markagailuan, 6 goleko kontrako aldea izan du baita ere. Tolosak. Konzentrazio... Orroianen gola eta barkatze eskaera ere, barkatzeko eskatzea ere. Urtzi. Otegiri. Horraztu ingio bai. Bai. Eta horiek atezainei, segurunago batek garrantziarik ez diotela egiten, Inorri, olako baloia, olako velozidade bat, Eta jabetu da, Xabat Olaitzola eta... Bueno, zentzu honez, eskatu du gero barkamena. Golak bere balioa ordea ez du aldatu, eta horren besten 9 eta 12 hori. Zarauztarrentza, Tolosa erasoan, baloi hor txikaltzeko zorian, azkenean hile galtzeraino, Dani Mendinuetak. Xabate, falta inbar izan dio, Dani, eskopeta kargauta. Mendi, Mioritz, Larra, Barrura. Bida, aldaratzea, Barrura. Ikerrek bai. Ez, zapalduta. Eta berere kexu dagoa, Sinetxi ezin bezala Iker Ortiz. Ez daukaba berak bat ere gargi, Ez, azkenen, puntu bat falta zaigu, Minutu bat falta da, lehen zatio amaitzeko ikustagun errepikapenan, horrek ez digu erakusten. Egal-egalean zegoelako sartuta, ea zapaldute duen edo ez. Erasoan, orain bai saiatu da, nola gainera barrura saltzen. Xabat Olaitzola baina Urtzi Otegi hor dago. Eta ez alperrik. A ber, beste azkeneko aukera, bez. Zarautzeke jolastuko. 30 segundo. Baloia mugitzen Zarauztarrak honen bestean bai agortu egin dute denbora hori eta azken jokaldi izan dira kontran dator. Estan Izarzuaga, Aitor Diaz Ezerio, Barrura! Zeona, bea. Barrura! Zeona, ze garrantzitsua, bai. Haundia eduki dezaken, ez noski erabaki horra baina haundia bai eduki dezaken gola sartu da zor. 10 segundu erne oraindik ere. Azkeneko balea. Lertxundi, baloia hor. Xabatek botako, bai. Xabatentzat, Mikel Martinezen bila etorreko dira kaso egalera baina ez. Ira eta bera nahi zuen barruran jotorrei Mikel Iraetak. Agortu da denbora. Falta jaurtiketarekin amaituko ere. 10 eta 12. Murrua orantxe osatuta. Tolosarrak jaurtiketarako prest. Xabat Olaitzola. Jokalari juniorra. Aurten 44 gol jada badara matza. Taldeko bigarren golegile nagusia da. Zarauzko urrezko besoa. Epailek agindu esia non jarri. Eta... Esaten nahi dio, bai. Bea, ezin du labota. Aitor Diaz Ezerio, Zulu, Arzu... Zerratik ezin du bota, zatik ustet kantxan etzolako... Txiker eta Larra. Bai, odoletan omen dago, odol putxu hori, eta horren ezin du, eta honen beste baloia Inigo Etxanizek.
Xabatu laitzo laboretan zegoela, eta Inigo Txanizek, fedea hundirik bota du, Saie da, bere aldea ez da, eta bueno. Eta honen bestean amaitu da lehenengo zatia, jaun Andreok. 6 gol kontra ere izan ditu, 5 eta 11ko kezkagarri eta larri hartan Tolosak, baina 4 eta 0 partzial on batekin, esan da bezala, 5 eta 11kotik, 9 eta 11kora joan delako, horri eskerrak eta azken kontraraso politu batekin, baloia lapurtu eta Aitor Diaz Ezeriok gauzatu duen kontraraso horrekin, 10 eta 12, 2 goleko kontrako errenta txarrori, baina bere txarran ona dena. Bai. Egia da bi azpitik goazela, baina esperantzako zea daukeu, ez? Azkenen betik gora jungea eta esperantzako itxura dago hemen, Hartzazu ez dugok ere, beraz, gaur ikusten zaituztegun guztiok nahi duzen atxeden tarte hori, 10 minutu barru, itzuliko gatzezkize berriz ere, bigarren zati, seguru, emozionante eta bizi izango den hori kontatzera. Gero arte! Horaitxarte. Nerea Lentzeria. Neurri guztietako emakume zen gizonentzat barruko arropa, bainujantziak, pijamak, etxerako arropa. Gertutasuna, aholkularitza eta konfidantza Nerean. Ilea kentzen ibiltzeaz nazkatuta zaude, ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Beiora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan. Nerea Lentzeria. Neurri guztietako emakume zen gizonentzat barruko arropa, bainujantziak, pijamak, etxerako arropa. Gertutasuna, aholkularitza eta konfidantza Nerean. Ilea kentzen ibiltzeaz nazkatuta zaude, ez alduzu oraindik fotodepilazioa probatu. Zatoz Tolosako Nomas Beiora eta ahaztu ileaz betirako. Tarifa finkoarekin egiten dugu lan. 30 euro, zati eta saio bakoitzeko. Informatu zaitez konpromezurik gabe. Benetako kafe italiarra ezagutu ezazu. Orain, zure etxean ipintzen dizugu. Zure bulegora eramaten dizugu. Zure lanean zerbitzatzen dizugu. Espresso zerbitzuak, zerbitzu profesionala. Tolosan, Rotulan estudioan. Zuk nahi duzun irudiarekin behar duzun euskarrian egingo dizugu. Kuadroak, apaingarriak, kuxinak, egutegiak, biniloak eta askoz ere gehiago. Tolosako San Francisco pasealekuko 28an. Rotulan.
ez zaigun Tolosa gustatzen, baina bai ikusi dugu azkeneko 6-7 minututan guri gustatzen zaigun Tolosa, ez? Defentsa zorrotz bat eta bueno, eta labanak afilatutak kontra erasotan. Armainetako irudietan ere ikusi duzu, jende nola dagoen, kiroldegiak, Usabal kiroldegiak bere armaila hauetan 800 laguneko gaitasuna kapazitatea badauka, ez da dena bete, dena esan behar da, baina Teres Herrera oso politarekin gara dago gaur Usabal kiroldegia. Bigarren zatia hasi da beraz, errealizazioan eskertuko nuke, seinalea, zegoen barne seinalea ere hemen geuri komentaristoi ere kenduko bazen igue, eta honen bestean, esan da bezala, kontakizunari bete-betean ekiteko moduan gaude. Joseba Garmendia komentarista egile, Aitor Eldoien hemen, komentarista gixan baita ere. Bea, ze garrantzitsua lehenengo erasoa, azkenen baloia gurea da, zea gato, ze azpitik gora, lehen esan dugu bezala, eta gola usartzen, eraso honetan markatu ezkeo, beida, ja gol bategatik jartzen geha. Atera kontuak zer, zaletik eta bai. Ala astea. Beida, Andoni atea da. Bai, hor larra barura dator, Andoni iretzat lehen segunduak dira. Esan dio, numait aldageletan, ez da? Andoni, zeure unea da. Bai. Numait alesek eta barura, Andoni. Mikel Zulaga orain pivote lanetarako Joriz Goikotxea, paibixua daukagu. Joriz, erabakire matartu behar dago, Antoniri begira, pasiboaren arriskupean gaude. Ondo Joritzek bilatu. Ondo Zulu, aldaratzea eta gurea. Ze atezaina. Ze garrantzitsua da benetan aldaratzea. Ze garrantzitsua aldaratzeek, lehen Iker ikusi dugu gero marra zapalduz, baina guain bigarren aldaratzea gurea izan da. Eta beste aukera bat daukeu. Pasibotik atea geha, baina beste aukera bat. Ederki, honen bestean berriz ere errepikaperen ostean. Jokaldi ari gara abian ikusten. Joriz Goikotxea, barura zetorren. Nola gerarazi duten, gerarazi hitza gainera horixe da. Olaizolak eta Torra Sagaztek Josuk. Biek aldi berean. Barruntzean, baina, hoxe berriz pasibon. Sartuta gode. Oso ondo eta hoi da 2 minutu kalea. Bai. Hartu du beharra. Eneko kalea, bai. Baina barmena izan da, bai. Gu hemendik toki polita gaude hori jokaldi hau ikusteko eta eman dio, bai da. Eta Iñaki Arratibel, osanila ere, kantxera etortzeraino, Joritzek, bai. Eta atzetik besokin eman dio arpi guzti, bai. Eta itxura du, bai, gainera minez, oinez ez dagoela. Eskatuko nuke, baliatu nahiko nuke tarte hau, errealizazio hori eskatzeko mesedez, barne seinalea ere geure kaskoetatik kentzeko, anulatzeko. Eskerrik asko. Bea ze garrantzitsuan, bea guain Iker Ortiz. Eta atezainak gorka berri di. Iker Ortiz. Lehen penaltia du gaur, erantzun gizoranen beste Ikerrek. Eta beida, aldaratzea, barura! Zorte alde, horrek ere balio du. 11 eta 12koa, bigarren zatiko lehenengo gola, Iker Kuku! Eta nola, beida berri di. Bete-beten asmatu, Bueno, suertea dauke gure alde mateu, oain gontan. Hasiera hontan behintza bai. Ni ja lotxagabe bustiko naiz. Alkandura zabali jarri, Atorra zabali jarri eta esateko orain goz. Eta denbora alde honetan, kantxa honetan ikusi dugun atezainik finena ikusten ari gara. Gorka berri di. Bai. Eta pasadira batzuk honak, Ondo. Eta etxekoari inondik inora ezerken du nahi izan gabe, ojo. Hor urtzi ikusi dulako berriz ere Uztiotegi eta atezain puska daukagulako arekin eta Aitor Ibargurenekin. Andoni buka hau. Ondori Zubeldiak, aldenik alde aldatu Iker, janastu gara baina bagatuz berriz ere. Irabaki hartu mutilek, Joritz. Josu. Berriz ere atzera, pasiboa bisurik ez da gordea oraindik. Naiz eta Jamenarroarko entrenatzaileak Josu Valentziagak hori eskatzen duen. Ondo Josu, bai. Josu ondo bilatu Joritzei, Hor egon dira, bizirrikitu sartzeko, baina ez dira usartu. Tolosarrak. Bai. Kontinuidade emateko eta erresago toki hobea bilatzeko nahien ibili geha, baina baita ere konturatu behar geha, sartu behar diela baloiak. Ez dago horretan zalantzarik, bai horixe. Da bat, Lertxundirekin. Minutuak ari da gaur jokatzen Lertxundi. Hor ira eta baloia lapurtu eta gero ekarri dio Mikel Martinez zionek aurritakoa ez da. Atera joan urtzik desbiratu duelako, baina faltarekin geratu dugu jokaldi hau. Honen bestean berriz ere, jokaldi armatzen. Bai, inferiorean daude, Zarauztarrak. Amena bat Zarautz, bai. Urratxak, bai. Amigo, hori nabarmen izan da. Joritz Goikotxea, bagatoz. Karera betean Larra, ondo ikusita, Iker Ortiz, barrura. Bai. Ondo ikusita, Eman dio motza, Gorkak, bere zentzu guztikin. Bere alde motza eskaini jo, gero gorputza eta eskua eta hanka emateko, baino ezin izan du. Gozatu egaldi horrekin, Turkish Airlines!
Oso indarra hundikin bota du, eta hori ezin du gelditu, ezin da iritsi. Iker Ortiz. 12 eta 13. Berriz ere gol bakarra jarri gara. Berriz diogu, lehenengo zatien une kritikoak bizitu ditugunean, 6 kontran izan ditugunean. Txundi, eta jokora hor dator, Erne Mutilonekin. Bai, bizia da, Ba. Mikele. Bai. Bai, baduka alako zerbait, alako martxa bat gehiago bezala ez, Mikel Iraetak. Hau ere berriz, txorengo Ze ondo, Staniz, ze ondo, defentsa lanetan. Beida. Eta gainera bereskuratu oso ona, Staniz Arzuagaren jokaldi horri Horrez da. eskerrak. Hor falta bihurtze edo... Ondo hasi, buka hasi. Olaizola joan da, Ioriz. Ondo, Ioriz, barrura! Bai. Ioriz, Ondo, Magic. Koetxea, Taberniketa. Amairuna. Aspaldiko partez. Bueno, eguzkizpik, berre, hori guain egin behar deuna da segitu, hola lanetan eserio eta indartxu defentsa lanetan, eta gero, zorrotzak izan, Zarautz ez du barkatuko, eta holako oparik egutxe emango ditu, gelditzen partion zehar, eta aprobetxatu behar dira. Etxun dira eta veteranoek hartu nahi dut horrein erantzukizuna Amena Barren. Ez dago ez, ondo defentsa, bai. Jokaldi hori eta jaurtiketa hori Josu Lertxundik, baina Urtzigik ondo irakurri dio. Bator, rapada batean, Tolosa, Iker Ortiz. Tabarura! Tolosa aurretik. Bai. Aitor Urbitartez ze pentsatzeik emango jonek, hasiera hau, Beha ze ondo, ondo pasea. Nola bilatu eta konfiantzarekin dagoenari. Eman bertzaio. Taka, Iker Ortiz. Gure kukua, gure Turkish Airlines. Bai, tensioa handiko partido da, eta nabaritzen da bai barmaietan, agian igual bai guri, baina partido tensio politia, Zarautzen kontra jolastea ere da, ez dakit, Zarautz kluba bezala eredu bezala hartu behar klub guztik, eta beti behaiekin. Egaretik gutxe egindakoa. Bola barrietxi nahi dio. Oso ondo. Beste defentsa bat. Keinu egin. Konfiantzatu behar dugu. Oso ondo Joritz. Aldaketa. Zubiria Babijoa eta Zuluaga barrura. Zetan Z. Andoni Zubeldia. Ez da Zarauzte gurrutikoa. Oso rilderra.